Egunon lagunok, hemen gauz berriro, larun batak ekai zenter ekin saioaren barne, gizarte eta ekonomiari buruzko hainbat gaiekin, ea zeuentzat interesgarriak diren. Ea ba. Bueno, orain bai telefono kontuak behin konponduta bagoaz ekonomia gaien kolaborazioa irekitzera, asteartero egin ohi dugun bezala aktualitate ekonomikoari errepasotxoa emateko eta horretarako badago telefonaren bestaldean Ekai Zenterreko Adrian Zelaia. Arratsaldeon, Adrian, zer moduz? Arratsaldeon, ondo zuek. Gu ere ondo eta prest dagoeneko gaur ditugun gaiekin hasteko, beraz hasiko gara lehenengotik ondo iruditzen baldin bazaizu, beti bezala ere, hiru kontu ekarriko ditugulako, baina lehenik eta behin, aipatu izan dugun gai bati helduko diogu berriro ere, Bankia eta CaixaBank fusioaren inguruan hitz egingo dugulako, eta bertan estatuko gobernua jokatzen duen paperaz, ezta? Bai, operazioa beraz, Bankia eta CaixaBanken arteko bat egite prozesua hitz egin dugu, baina hori kokatu behar dugu horrek dekon garrantzi ekonomiko, sozial eta politikoa kontutan hartuta, kokatzen badugu Espainiako gobernuaren jarduera noroa, konturatzen gara zein punturaino hori izan leike garrantzitsua, gobernoen politikak eta gobernoen izaera bera definitzeko. Arrazoi diferenteak egon daitezke, alde batetik pandemia, bestetik, ezegonkortasun politiko, arrazoi diferenteak, baina teoria, oraingo gobernu aurrerakoia, eskerrekoa, baita ere, neurri batean, rupturista, izan behar zan, batez be, Podemos alderdiak hasieratik aldarrikatzen zuen planteamentoa kontutalatzen badugu. Baina gobernura heldu eta praktikan ikusten badugu, beti gauilz telebistan eta komunikabidetan eskerra eta eskumaren arteko etengabeko burruka horretan, baina itxurazko dialektika horretatik haratago bagoiaz, benetan zer egiten dan eta zer edan egiten kontuan hartzen badugu, zertan oinarritzen da esatia benetan orain arte egin dana eskerrekoa dan ala eskumakoa dan. Hasieratik gogoratzen bazari esan genduen, igual alde horretatik gobernu hau ez bakarrik hau, lehenago Sánchezen aurreko gobernuarekin bai, esan genduen klabean, gakoa, planteatzen ziren aldaketa guztien artean, ziurozki, erreforma laboralan lan erreforma aldatzea, ala ez aldatzea. Hori esan egin orduan, eta momentuz ez da egin, oraingo gobernuan. Ez da egin, eta ez dago ben proiektu bat mai gainean. Eta bestaetik, neurri sozialak hartu diren, neurri batzuk hartu diren, baina benetan esateko gobernu hau eta eskumako gobernu baten arteko diferentziak importanteak edo adirazgarriak direnak, eski ez. Eta bestaldetik kontuan hartzen badago, zein punturaino CaixaBank eta Bankiaren arteko bat egite horrek dekon garrantzi estrukturala, azkenean horretan geratzen bagara, gobernoren balantzea, ez dakit oso ondo nun geratzen den eskuma dialektika horretan. Neurri, azkenean dialektika horretan importantena, jakina, neurri ekonomiko presupuestaria, gastuak edo sarreren aldetik, nolabiteko garrantzia daukie, baina asko garrantzitsuak dira nolabit aldaketa struktura dakartzaten neurriak. Eta hau da, adibidez, aldaketa struktura dakartzen, hau da, Bankia, momentuz banko publikoa dela privatizatzea da, eta privatizazio hori dago, nolabait, Podemos hasieratik alderrekatzen zuen kontrakoa. Da, euren funtsezko helburu bat zan, Bankia esparru publiko mantentzea, eta bertan finkatzea, eta barrez.
eta hori ez da bakariko bi ez dala gertatzen, eta onartzen dela privatizazioa, orduan, benetan, nik uste gobernu hau kontu zibilear dela, hemendik aurrera, ikusiko dugu, nino denpora dago, eta beste gauza batzuk egin daitezke, dialektika horretan, bagatzeko, baina alde batetik, lan erreforma martxan ez jartzea, eta bestaldetik, hori, bankiaren privatizazioa onartzea, benetan kokatzen gaitula ikuspegi ekonomiko edo sozioekonomiko batetik, nik esango duke, argita garbi, momentuz, gobernu konservatzaile edo eskubako gobernuak egingo lukien politikaren barne, diferentzia gutxirekin. Bi elementu hoiek, bi adibide hoiek orain aipatu dituzunak, ez, gobernuaren papera edo gobernuaren posizioa zentzu honetan, orain aipatzen genuen zentzu honetan, nolakoa izaten ari den ulertzeko adibide edo erakusgarri bezala aipatzen zenituen, dena den esandakoa ikusi beharko dugu aurrera begira ere, nolako mugimenduak egiten diren honen inguruan. Horixe gaurko lehenengo gai, ez dakit Adrian beste zera aipatu nahiko zenuken honen inguruan edo pasako garen gaurko bigarrenera? Ez, bakarrik nik uste dut azpimarratzea gure entzulei begira. Oso adi ibili behar dugula danok, biztanleok, gitarrok, eragile politikoak, hori baloratzeko, gobernu jarduerak baloratzeko errealitateen arabera. Ze bestela, etengabe jausten gara, etzaien eta lagunen arteko dialektika horretan, eskerra eskuman, nortzuk errepikatzen dabe eskerra hitza ezakitzen bat aldiz, hoien alde jartzen naz, eta besteen aurka, ez? Eta, gero errealitatea ikusten dugu, panorama askotan edator bat itxura asko dialektika horrekin. Hitzak baino ekintzak, ez begiratu behar direla hurbilagotik. Bueno, horixe gaurko lehenengo gaia, pasako gara bigarrenera, eta kasu hontan, destrukzion kreatibari buruz zeingo dugu, ezakit oso ondo kontzeptu hori nola euskaratzen den, baina, estrategia korporatibo bezala ere aipatzearena. Konta eguzu zer dakarzun gai honen inguruan? Bai, nik uste gai hori ikusten hartzea importantzia dela, normalan esaten den moduan ez da intuitiboki erraz ulertzen den kontzeptua. Gu beti pentsatzen dugu, zen egoera normaletan hori gertatzen da, indar korporatiboak, Europa edo batez edo Espainia nahi badugu, oroar mendebaldeko gizartean bideratzen dire indarrei garrantzionak, indar faktikoak eta bultzatzen dutela garapen ekonomikoa, bultzatzen dutela askundearen bitartez irabaziak lortzen dituztelako. Eta neurri batean gitarrak ordezkatzen dituzten indarrak, elkarteak, alderdiak alegintzen dire, askunde horren ondorio negatiboi aurre egiten. Ikuspegi sozial batetik, ekologiko batetik, eta da. Eta hori da, oiko dialektika, edo tradizionalki hori izan, hor mugitu gara, Baina zer gertatzen da, eta hori, marxismoan eta sozialdemokrazian hori aztertu zan, sozietate irautza industrialetik aurrera ja. Batzutan, krisiak eta krisi gora batzuk eta tozanean, erabakiak, oroar gizarte kontsuak egin dituzten botere horien erabakiak, ez dira hartzen oroar, eurekin interesatuta dago zalako askundean edo garapen ekonomikoan. Eurek dago interesatuta euren boterean eta euren etekinetan. Eta askotan, bat bestiarekin ez datoz bat. Batez be, krisi strukturalak datozanean. Eta alderantziz, batzuetan, indarroiek, indarjartiko horiek, egiten justo alderantziz. Bultzatzen dabe, nolabait krisiak, bultzatzen dabe gerrak de bai, gerrak eta gerren ondorioz eta krisi horien ondorioz sortzen dan nolabait desastrea ondamena eta ondamenak hainbeste egitura produktiboa desegiten dituen, hainbeste enpresak porrot egitera bideratzen dituen, baina geratzen diren enpresak merkatu osoa eskuratzen dabe, eta beraz aukera datie
euren etekinak mantentzeko. Ez? Hori askotan komentatu da, arraro egiten dela, baina batzuetan gerrak izan dira tresnak, krisietatik ateratzeko. Claro, krisietatik ateratzeko irabazle izan diren herrialdetako enpresentzat. Normalean galtzaileak ondatuta geratzen dira. Hori gertatu zen oso argi bigarren mundu gerran, Europa geratu zen ondatuta, eta horren ondorioz, adibidez, Estatu Batuetako enpresak eta industria munduaz jabetu zen, eta hainbat urtetan, asko, horri esker gero lortu ziren, 20-30 urtetako aurrerakuntza, garapena, azkundea, eta barrez. Bueno, kontua da, zein punturaino, ez gako zen, antzeko dinamika baten azken urtetan. Orduan, zein punturaino, ez dago zen indar batzuk pentsatzen, sistema eta orain arteko sistema agortuta dagoela, eta horren ondorioz, nolabaiteko ondamena sustatu behar dela, euren interesak epe luzea mantendu alizateko. Eta orduan, horien, jungo gara aztertzen gaur edo nahi baduzu beste egun baten modu zehatzago, igual luzen erango gaitu. Baina, zein punturaino, ez dabil, azken urteotan zer ikusi du. Adibidez, nolabait aldarrikapen ekologiko batzuk, ikusi nola korporazio handiek hartu da bezan. Eta modu oso agresiboan batzutan interpretatuta, eta naiz eta interpretazio horiek garapen ekonomikorako argitagarri kaltegarriak izan. Eta hor badagoz planteamentu batzuk, jun leikezela igual bideo horretatik. Zein puntoraino ez dagiz bilatzen, mendebaldeko ekonomiak ekon arazo estrukturalei aurre diteko, enbide bat emateko, krisi handi bat provokatzea, eta krisi, COVID-19 ondorioz sartu gara, eta horrelako zeuzer kontatu zen 2008ko krisia. Eta krisi gogor horren ondorioz, naiz eta oso gogorra izan hiritarrentzat, oso gogorra enpresa askorentzat, baina azkenean prozesu hori kontrolatzeko gai diren enpresa handiek, korporazioek, aukera gehiagokiko dabe merkatu osoaz jarritzeko. Edo merkatuaren parte importante batez. Orduan, ikusten jarraitzen badugu, aurreko gure aipatuko duen zer World Economic Forum delakoan mezu berezi batzuk hasi direla botatzen, ekonomiaren berpiste baten inguruan, berrabiatzen inguruan, eta hor badagoz mezu batzuk ematen ditula nolabait pentsatzen igual dabiltzala onartzen nolabaiteko ikusten ari gara aurten ekonomia beruntza juten ari gara, mendebaldean, eta nolabait badagola esparru horietan nolabaiteko horrelako gertaeraren onarpena. Eta ez dala horrein txartu ikusten ekonomia eguneko 10 beruntza badoia, edo igual gehiago. Orduan, badagola nolabaiteko konplazentzia bilakaera horren aurrean. Eta oso ibile behar dugu, ze igual, topatzen gara emindik urte batzuetara, hor benetan dagoena da igual, erakunde edo botere gune handi hoien estrategia bat hain zuzen, arazo estruktural hoiei aurre egiteko euren interesen arabera, ez interesen okorren arabera. Konpintzaz, esaten den bezala ere, begiratu beharko liratezke, bereganatu egiten dituzten ideia guzti horiek, euren onurak ateratzeko ere? Bai, hori konzeptu horren atzian bakitan erabili gaben espresioa izan da, hori lehen aipatu duzuna, destrukzion kreatiba. Bai, ondatze sortzaile, edo ez dakitzen izan ditzaken euskeraz, ez? Baina batzutan, teorian bebai, definitu dabe, ondatze prozesuaren ondorioz, enpresa asko desagertzen dire, baina merkatu osoa geratzen da
bizirik mantendu diren enpresentzat, eta horiek dire gai, rentabilidadea berreskuratzeko, eta rentabilidadea eta etekinekin batera, pues, inbertsioa berreskuratzeko, eta Orduan, badago nolaiteko oinarri teoriko batzuk oso landuta gozala teoria horiek defenditzeko. Orduan, kontuan bizibili behar dugu ez dela tontokeri bat horrelako hipotesiak behintzak planteatzea eta astiro aztertzea. Saiatuko gara datozen saioetan ere, datozen kolaborazioetan, sakonago aztertzen, aipatzen zenuen bezala ere, bere garrantzia baduelako. Baina ondorioetzen baldin bazaizu, Adrian, egingo dugu salto, joko dugu azken gaurko gaira, injustu ere Trumpen politika ekonomikoaren inguruan hitz egingo dugulako, ezta? Bai, 4 urte horiek pasatu dira, eta igual momentua da nolauteko laburpen bat egiteko. Gauza asko esan daitezke, Trumpen politika ekonomiko, harrigarriak izan dira. 4 urte amaituta, hainbat lekutan esan da, Trumpen politika ekonomikoak oso arrakastatxoak izan direla, eta hauteskundei begira, pues igual bere aktiborik importantena zala. Baina bere politikan oso faktori diferentiak egon dira. Alde batetik, barrura begira, jokatzen bagara, ikusten dugu hor politika oso konservatzailea egon da, eskumakoa politika nahi dauzua, batez be zergen aldetik, enpresariei zerga geisten, eta baina ziurrazki hori ez da izan importantena, eta hori ez da bere arrakastaren jatorria ez dago, baizik eta naziarte mailan hartu diren neurrietan. Eta batez be, Txina, ez bakarrik Txinarekin, Txina eta Europarekin jarraitutako politika. Eta konkretuki, beste lekuetan, askotan oso kritikatuak izan diren neurriak muga zergetan, aduanak. Txinarekin, Europarekin bebai, baina Txinarekin batez be, neurri horien bitartez, buelta emoten hasi diolako beste urtetan, estatu batuetan jarritu diren politikak oso kaltekarriak izan direla euren egitura produktiboaren txat. Badakigu urte askotan, Ipar Amerikako enpresa asko deslokalizatzen. Egon direla, batez be, ez bakarrik Txinara, Mexikora batez be, eta batez be Txinara mugitzen. Eta hori, prozesu guzti hori oso interesgarria, oso errentagarria izan da korporazio handientzat, baina oso kaltegarria estatu batuetako ekonomiarentzat. Trump hasi da buelta ematen prozesu horreni, eta oso modu agresibo, oso modu oldakorrean, eta egun batetik bestera neurriak hartzen. Neurri horien ondorioz, korporazioa asko hasi dira bueltatzen estatu batuetara, eta enpresa asko gehiago invertitzen. Eta inbertsio horiek eta espektatiba, enpresa nazional horien espektatibekin egon balotuta adibidez burtsaren bilakaera alde batetik. Baina neurri batean. Neurri batean, asko lotu da garapen egoera ekonomiko, estatu batuen egoera ekonomikoa burtsaren bilakaerarekin, baina burtsaren bilakaera oso positibo izan da ez bakarrik estatu batuetan, Europan bebai, eta oso lotuta espansio edapen monetarioarekin, hau da, artifizialki sustatuta egon da banku zentraletatik. Banku zentraletatik etengabe egon dira sektore finanzieroen eskuetan dirua usten, eta diru hori inbertsiñora jonbarik neurrean batean bursara jonda, eta bursa piztu inda, batez. Orduan, oroar komplejoago izan daitezke. Baina nik esan horken oroar balantz ekonomikoa positibo izan dela, baina ez askotan Trumpek bera edo beste batzuk esaten daren morroan bursa ondo joan dalako, edo zergak murriztu dielako enpresei edo
enpresei batez. Ez funtsezko arrazoia izan da politika komerzial berria. Hau da, apurtu direlako nazioarte mailako hitzarmen komerzial horiek, ez Europarekin negoziatzen ari zana, hori TIP famatu hori apurtu zan. Baita ere, Txinarekin zeuden harreman ekonomikoak, eta sarri diren muga zerga hoiei esker, nolabait barne industria berregiten eta berpisten lortu indau oso bizkor. Eta hori izan da bere aktiborik importantena, eta segurazki bere hauteslegoei begira, pues igual ekarpenik importantena bai. Horixe, balantzea edo moduren batean labur eginda esan behar dugu, denbora gehiago gabe geratu garelako, baina, aipatutakoak horixe argigarriak balantze horri dagokionean. Adrian, hementxe bukatu behar dugu gaurko arratsaldeko 5 pasatxo ditugulako, datorren astean hitz egingo dugu berriro ere, aktualitate ekonomikoari berriro ere errepasoa egiteko, gaurkoagatik baina eskerrak eman behar dizkizugu beti bezala. Ondo ibili eta datorren aste arte, Adrian. Oso ondo, Maialen, datorren aste arte. Ondo segi. Bi astea hemen izaten dugu gurean ekonomia eta geopolitika hitz egiten Ekai Zenterreko Adrian Zelaia eta gaurkoan ere telefonoaren bestaldean daukagu. Egunon, Adrian? Egunon. Egunon, gaurkoan ere beste bizpahiru kontu beti bezain potolo eta interesgarriak ekarriko dizkiguzu. Lehenengoa munduko ekonomiari buruz aritzen dena World Economic Forum edo izan dela eta ekonomiaren berrabierazteaz edo The Great Reset deitzen diotenaz hitz egin nahi zenigun, Adrian. Gai horretaz zirazki jarraitu beharko dugu hitz egiten hemendik aurrera. Baina, azteko hitzari buruz komentari batzuk egitea komeni dela ziur asko. Berrabierazte handi hori, inglesez de reset, aspaldi erabiltzen da hitz hori, oin 10 urte, baina orain arte esparru alternatiboetatik hitz erabilida, esparru kritikoak, mendebaldeko ekonomiaren kritikoak ziren hainbat esparrutan, alde batetik herrialde emergenteak, Rusia, Txina, eta bezatik gune populistetatik, edo gune kritikoetatik, adierazten, neoliberalismoaren agortzearekin batera, beharrezkoa dela, sistema berri bat martxan jartzea, eta horreri, reset inglesez, edo berrabieratze hori holan izendatu zen. Berrabieratze hori izan ikuspegi kritiko baten eginda eta ikuspegi alternatibo batetik. Faktore diferenteak kontutan hartuta, batzuk ekonomia realean eta produktiboan gehiago oinarrituta, baina zegoen ikuspegi diferenten artean, oso jarrera kritikoa ekonomia edo ekonomia finanziero monetarioarekin. Eta horren aurrean, saio batzuetan komentatu ditugun gai batzuk planteatzen ziren. Baina batez bere sistema monetario aldatzea, oraingo sistema fiduziario edo konfidantzan oinarritzen den sisteman, banku zentralek boterea kentzen eta urrean edo balore errealitan oinarritutako monetetan oinarrituta, eta bestabetik petrodolaren kontzeptua zalantzan jartzen, eta horrez. Baina, hauten gauza bitxia gertatu da, ze hitz bardina, berrabiatze edo reset hori, hasi da erabiltzen, COVID-19 inguruan sortutako giroa badata, World Economic Forum, Davoseko foro ospetsu horretan, eta hor biltzen dire, mendebaldeko oligarkia finanzieroa, eta multinazionalak, eta banko handienak,
eta horri egindabe dokumentoa, The Green Reset, berrabiatze handia, eta hitz bardina erabiltzen, planteatzen ari dira, oso hitz potoloekin, sistema agortuta da. Onartzen dabe, espresoki sistema agortuta dagoela, eta horrean zerren egiten dabe, dokumento luze bat egin dabe, horrekin lotuta, planteatzen sistema berri bat behar dugula, baina sistema hori, klaro, eurek planteatzen dabe, euren interesen arabera diseinatuta. Orduan oso interesgarria da, zemendik aurrera, ikusiko dugu hitz bardina erabiltzen bizentzuta. Eta edukin oso diferentekin. Baina, barkatu Adrian, eske oso potoloa izan da sistema agortua dagoela hor Davosko foruan esaten baldin badute, zertan oinarritzen dira edo ze ezaugarri daude agortuta haien ustez, asko galdetzea ezpada? Nik uste dut, eurek abiapuntu moduan hartzen da COVID-19 ondorioz, sortzen ari den leherketa finantzieroa, eta aipatzen da beste orain arte askotan aipatu diren krisi energetikoa, krisi klimatikoa, sorpetzea, normalean aipatzen dire faktore guztiak, ez da? Eta nik uste dut berria dana, horren argita garbi onartzea, eurekuen onartzea, sistema gotuta dagoela. Ez da bakarrik foro horretan. Horrelako adierazpenak hasi dira entzuten gune oso ezberdinetan. Repsoleko presidentea Rousseau, egin dago deklaratzio batzuk esan ez, el capitalismo ya no funciona. Hilabete gutan hasi dira horrelako gauzak entzuten, baina, klaro, eurek zer planteatzen dira. Kapitalismoarekin akabatzea ez planteatzen dabe kapitalismoa berresortzea. Berrabietzea. Hau da, kapitalismo berri bat martxan jartzea. Claro, kapitalismoa berri hori dago, hori planteatzen dabena, hori argita garbi, ongo da diseinatuta euren interesen arabera. Eta interes horiek dira guztik kontra esan korrak, orain arte berrabiatze hori defenditu dutenen interesekin konparatuta. Bai herrialde emergentekin, eta bai, nahi baduzu, militarren interesak. Hau egongo da planteatuta, eta badago planteatuta, hori elite finanzieroen interesen arabera. Claro, jungo gara hori igual zehazten edo beste saioetan, bestela luzatuko gineteke ez dakite zenbat. Baina... Izango dugu denbora bai. Egindaben testuan gauza diferenteak planteatzen dira. Nahazten dire, batzuk ekonomia berdiarekin lotuta, beste batzuk enpresen gizarte erantzukizunaren konzeptuarekin lotuta, beste batzuk laugarren irautza industrialarekin lotuta, beste batzuk COVID-19 aurre egiteko estrategiekin lotuta, eta gero sektore finanzieroarekin lotutako planteamendu batzuk. Eta horren egon leike igual gakoa. Horre egon leike gakoa. Eta horrek onartzen dabe, orain artekoa ezin dela mantendu, baina planteatzen ari dire, ez dago momentuz oso zehaztuta, baina planteatzen ari dire sistema berri bat, sistema bankario finanziere berri bat, alde batetik digitalizazioan oinarrituta, orduan bankuen oraingo funtzioa zalantzan jarriko ditzake, neurri handi batean, baina horrek bestaldetik boterearen zentralizazio handiagoa banku zentralen eskuetan. Banku zentralak eta banku zentralak gogaztu behar azkenean dago finantza oligarkiaren kontrolpean. Orduan horregon leike nolabaiteko boterearen zentralizazioaren helburu bat, botere finanzioaren nolabaiteko zentralizazioa. Hori jungo gara ikusten zeia hauek planteatzen dire jaurrengo bilera bat urtarrilan, baina bitartean Mendebaldeko Europako lider ezberdinak azaldu dire ideia hori defenditzen, banku zentraletako ordezkariak, eta banku handiak, eta multinazionalen ordezkariak. Orduan, argi dago, nik uste dut, hemen pedagogia eta edabideen funtzioa oso importante izan leike edukinak ezberdintzeko.
ikusten ari gara, norbait eredu alternatiboak eta hitz horiekin jolasten ari dira, baina azkenean oso gauza diferenteak saltzeko. Eta orduan oso importantea da hitzen gainetik pasatzea, eta norbait edukinak benetan hitz eder hoien atzean benetan zer dagoen modu serioan aztertzeko. Orduan hori erabideak eta azterketaren funtzioa oso importante izango da, ze, gauzak dauden moduan, badakiku zer gertatuko da. Hau da, praktikan komunikabide edabide gehienak, azkenean guztiz lerrotuta dago, hemen inguruko edabideak da, guztiz lerrotuta dago botere finanzieroaren interesekin, eta etorriko dira, hori dana da, hitz politekin, hitz ederrekin saltzen, eta, dana izango da oso berdea, oso soziala, baina azkenean ziur atzean, benetako interesak, interes korporatibo handi horiek izango direla. Bai, ez da. Tentuz hartu beharko dugu, bat baino gehiagian postuko zelako. Davosko foruan esan dute, sistema agortuta dagoela eta egian posteko eman daiteke, baina seguro hemendik etortzen den alternatiba ere, zuk esaten duzu bezala, oso ondo margotuta, baina defendatzen dituen interesentzako izango dela seguraski diseinatua. Hori ikusi beharko dugu, aurrera gore joango gara zurekin lantzen seguraskia ezaugarri gehiago edo proposamen berri horren zantzu gehiago ezagutzen goazenean, baina gaurkoz hemen utziko dugu gehiago eta pasako gara urrengora ahaztutako gerra bati buruz. Hitz egin nahi dugu Yemengo gerrari buruz. Kasu honetan egia da ahaztua nik behintzat hala senditzen dudala, ez daukagu informazio askorik, ez dugu askorik jasotzen eta ematen duenez ez du ematen bukatzeko zantzu askori dagoenek, jadanik 6. urtea dagoenen Yemen gerran, ez da, Adrian? Bai, horrela da. Argi dago kasu honetan, beste kasuetan gertatzen den moduan, gerrari buruz hitz egiten da, erabideak edo erabideak kontrolatzen dituztenen nahien arabera. Gerra bati buruz hitz egin nahi da, eta denok enteratzen gara gertatzen dana, eta agindua danean horretaz berbaz egiteko, ez da berba egiten. Pero kasu honetan, zer gertatu izan, gerra hori hasi izan, lehenago Yemenen bertan aspaldiko gatazkak zeuden talde batzuk eta besteen artean, egiteko gerra zibil bat, baina gerra hori ja amaituta zegoen praktikan, eta Yemen dago Saudi Arabiaren hegoaldean, eta Ozeano Indikoaren kostaldean. Eta gerra hori amaitzerakoan hor zer gertatu izan. Nolabait nagusitu zen taldea, oso identifikatuta zegoela erresistentziaren ardatzarekin. Zer da erresistentziaren ardatza? Ekialde hurbilan egon diren burruketan bi gune, norbait bi esparru edo bi fronte ezberdindu dira argita garbi, alde batetik mendebaldearekin identifikatuta zeuden herrialdeak, Israel alde batetik eta Golfoko monarkiarekin batera, Israel eta Golfoko monarkiak gehi mendebaldeko potentziak, eta bestaldetik resistentziaren ardatzan Iran, Irak, Siria, Libano, gutxi gara bera. Eta horien atzean herrialde batzuk, Rusia eta Txina bat esan. Modu baten edo bestean laguntza moten, baita Palestina bera. Gatazka horretan zer Yemenen zer gertatu zen, azkenean hor nagusitu zirenak nahiko argi zeuden lerrotuta resistentziaren ardatzua horrek. Eta orduan Saudi Arabiako erregeak edo gobernuak erabaki zuen horren zer egin behar zela, horregi aurre egiteko, eta inbaditu zuten beste koalizio batekin, Golfoko monarkien laguntzarekin, eta baita ere mendebaldearen laguntzarekin. Oso gerra gogorra izan da,
koalizio horrek pentsatu zuen hasiera baten, azkenian erraza izango litzakela Yemen menperatzea eta, kostatu jake asko, baina oso gerra gogorra izan da, egon diren sarraskiak, hilketak, eta behin baino gehiagotan gozeteak ikaragarriak izan dira. Nazio Batuen erakundeak behin eta berriz salatu dau, hor kasatzaien gozea, eta zenbat milaka lagun hiltzen ari dira gozez, salaketak, etengabekoak izan dira. Eta oin azte-bete bai, berriro esan da. Zehoz egin behar dela, jende milaka lagun hiltzen ari dira gozez Yemenen gerraren ondorioz. Hor ikusi da, alde batetik, Yemeneko gerlariak, gerrillak eta hasieran uste baino asko indartsuagoak izan dire, eta Golkoko herrialdeak, Golkoko monarkiak, eurek uste zuten baino asko zaulagoak. Herrialde horiek oso dirudunak dire, baina sozialki oso ahulak. Dira oso egitura oligarkikoak, petrolioan oinarrituta, baina oso gizarte desegituratuta, eta ikusten da, biztanlegoaren aldetik, ez dagoela inolako motivaziorik gerra horrekin, eta hori igertzen da bai soldaduen aldetik, militarren aldetik, ustelkerie oso handia dagoela, motivazio falta, eta azkenian naiz eta diru asko etengabe mota gerra horretan ez dabe lortu irabazten, eta alderantziz ikusten da nola apurka-apurka Yemendarrak eta biztala apurka-apurka nagusitzen gerra horretan. Oso interes haundiak dago horretan, eta ez dakizu inoiz zer gertatuko da hemendik aurrera, baina hori izan da, azken urteetako joera nabaria. Azkenian horre ikusi dabe Golkoko herrialdeak edo pentsatu dabe, ezin dabela onartu Yemenen, lehen aipatu dugun erresistentziaren ardatz hori Yemenen sendotzea. Eta, estrategia horretan laguntzen ondire bai Israel eta bai mendebateko potentziak. Azkenian neurri batean, Yemenen gauzatu galako, bi ekialde hurbilean dauden bi gune horien arteko borroka, eta ez dugu ahaztu behar, azkenian hori ekialde hurbilean dagoen borroka horretan nagusitzen ari da bai, mundu osoan dagoen nolabiteko burruka hori, herrialde emergenteak alde batetik, eta mendebaldearen artean bai. Orduan, Yemenen neurri batean, maila geopolitikoan dagoen gatazka hori hor gauzatzen ari da. Horrelako eta eurentzat zarrerako jakina. Eskertzen dizugu Adrian hau ekarri izana, egia delako zuk ere ahaztutako gerra deitu diozu, eta egia da etzaigula informazio askorik iristen, horre esanguratsua izango da ze interes dauden informaziorik ez iristearen aldean. Esan bezala ikusi beharko dugu ze bilakaera daukan orain azaldu duzun egoerarekin, baina ez daukagu denborarik gehiago azaltzeko, Adrian, 2 aste barru hitz egingo dugu berriro zurekin, izan Yemenez, izan The Great Reset horretaz edo etortzen diren beste kontu ekonomiko eta geopolitiko ezberdinetaz. Hemen utziko dugu, Adrian, ondo iruditzen zaizu? Oso da, Oso ondo, guk ere saioa agurtzeko aprobetxatuko dugu, eskerrik asko Adrian, eta 2 aste barru hitz egingo dugu berriro. Mila esker. Ederto, eskerrik asko zugei. Agur, ondo segi. Orain guretzat oso interesgarria den gai bati buruzko testu bat. Partaidetza publikoak COVID-19 pandemiaren aurrean. Bat.
Aurreko 4 urteetan egoerak hobera egin zuen arren, Europako enpresa ehuna, 2008an finantza krisia hasi zenetik, etengabeko finantza eta merkatu tentsioen mende zegoen. Hori guztia krisi testuinguru batean, ia ez paikinen handik ateratzen hasi, neurri handi batean Europako testuinguru osoan mantendu diren ezohiko finantza eta diru neurriei esker. 2. Susperraldia sendotzen ari zela zirudienean, COVID gidoia bat bederatziren krisia benetako hondamendia izaten ari da jarduera itxi beharko duten Europako enpresa askorentzat. 3. Egoera arruntetan, ohikoa litzateke merkatuaren eta sozietate zibilaren mekanismoei itxieraren ordezko irtenbideak bilatzen uztea. Hala nola, belaunaldien arteko jarraitutasuna, industria edo finantza inbertitzaileak bilatzea, langileak enpresa jarraitutasunean inplikatzea eta abar lau. Hala ere, krisi honek izan dezakeen dimentsioak eta Europako enpresa ehunaren sektore estrategikoetan izan ditzakeen eraginek, aparteko mekanismoak erabiltzeko lehenbaileen prestatzera behartzen gaituzte, argi eta garbi apartekoa den egoera baten aurrean. 5. Partaidetza publikoak enpresaren jarraipena ziurtatzeko tresna gisa erabiltzeaz ari gara. Horrelako instrumentuak ohikoak izan ziren Europan Bigarren Mundu Gerratik 80ko hamarkadara arte, eta ordutik aurrera desagertuz joan ziren. Bestalde, herrialde gainerakorrek arrakastaz erabili ohi dituzte, eta horrek aukera ematen digu erreferentziazko datu base garrantzitsu bat erabiltzeko, tokiko, lurraldeko eta nazioko parte hartze publikoak arrakastaz erabiltzeari buruzkoa. 6. Premia hori berehala antzeman dute Europako hainbat gobernuk, hala nola Frantziakoak eta Alemaniakoak, berehala iragarri baitute partaidetza publikoak erabiltzeko borondate politikoa, aeronautika eta airelineak bezalako sektoreak salbatzeko. 7. Testuinguru horretan, premiazkoa da Europar Batasunak azken hamarkadetako obsesio pribatistari berehalako birbideratze estrategikoa ematea, egungo erronken aurrean objektibotasunez kokatzeko gai izateko. Baina ezinbestekoa da, halaber, kontzeptu aldaketa hori lehenbaileen nazioko, eskualdeko eta tokiko gobernuetara ere eramatea. Eskualde eta toki eremu horietan ere, enpresa partaidetzen bidezko esku hartze publikoaren esparruan herrialde gainerakorrek duten esperientzia oso interesgarria izan daiteke guretzat. 8. Herrialde gainerakorrek erakutsi digute fanatismo pribatistak Europako ekonomiari eta gizarteari egindako kaltea. Sarritan, krisialdi handiak aldaketarako aukera handiak ere izaten dira. Alde batetik, kontzeptu aldaketa estrategiko berehalakoa behar dugu, eta, bestetik, eragile pribatu eta publikoen esku jarri behar ditugu tokiko eta lurraldeko gobernuek erabilditzaketen aukerak eta tresnak. Gobernu horietako asko jada ez dira teknikoki gai partaidetza publikoen politikak kudeatzeko, eta ahalegin berezia egin behar dute testuinguru berri horretarako prestatzeko. Gai interesgarri bat orain. Zein punturaino dira ezberdinak une honetan langile eta herritarraren konzeptuak? Gure gizartean, gero eta soldatapeko langile gehiago dagoz, iaia biztanlego osoa, edo oso gehiengo nabaria behintzat. Hitz egin dezagun gai horretaz apur bat. 1. Industria iraultzatik aurrera, 200 urtean zehar, enpresa kontzentrazioko prozesu motel baina jarraitu bat gertatu da,
eta horrek erabat bestelako testuinguru bat sortu du. Mende hauetan ezkerraren eta eskuinaren arteko zatiketaren oinarrian egon denaz bestelakoa. 2. 19. mendetik, ezkerra argi eta garbi identifikatu da soldatapeko langileen interesen defentsarekin, eta eskuina beste segmentu sozial batzuekin. Nekazariak, autonomoak, soldatapekoak ez diren emakumeak, enpresaburuak. Soldatapekotze prozesuaren ondorioz, herritarren 90% baino gehiago jada langileek. Soldatapekoek edo kooperatibistek osatzen dute, eta, horren ondorioz, zentzugabea da orain ezkerraren eta eskuinaren betiko gizarte oinarria, hauteskundeei begira antzeko neurriko eremu politikoetan aurrez aurre dauden indar gisa. 3. Testuinguru sozioekonomiko berri horrek zalantzan jartzen ditu ezkerraren eta eskuinaren oinarri tradizionalak. Ezkerrak pentsatu behar du soldatapekoak bere osotasunean ordezkatzen jarraitzeko ahalegina egin behar duen ala ez, eta, kasu horretan, zer esan nahi duen langileen botoa sistematikoki bi zatitan banatzen duten dinamika politikoetan parte hartzeak. Baina testuinguru berri horrek errotik aldatu du, noski, eskuinaren zeregina ere, jada ezin baita oinarritu soldatapekoen aldarrikapenekiko erreakzioan, eta, alderantziz, pixkanaka eta modu naturalean onartu behar izan baitu bere hauteskunde oinarri propioa ere, funtsean, gizarte talde horrek osatzen duela. 4. Zer ematen digu azterketa honek gizartea dinamizatzeko egungo prozesuak taxutzeko? Batetik, zatiketa soziala eta politikoa errealitate bat izanik, funtsezkoa da berez helburu ez bihurtzea. Oraindik denbora batez, alderdi eta indar politiko eta sozialek beren burua ezkerrekotzat, eskuinekotzat edo zentrokotzat identifikatzen jarraituko dute. Eta hori, herritarrak talde horietan banatzeko oinarri objektiboak desagertu diren arren. Edo, gutxienez, desagertu egin dira herritarrak antzeko dimentsioak dituzten bi bloketan banatzeko euskarri gisa. 5. Hala ere, funtsezkoa da herritarrak eta lider sozial eta politikoak ohartzea egungo errealitate sozioekonomikoak aukera ematen duela gehiengo oso zabalen interes komunetan oinarritutako estrategia sozial eta politikoak garatzeko. Ezkerraren, eskuinaren eta zentroaren arteko banaketa oraindik beharrezkoa izan badaiteke hauteskunde mailan, zatiketa hori gizarte zibilaren dinamizaziora eramateak herritarrak artifizialki zatitzea eta gizarte aktibazioa geldiaraztea besterik ez du lortzen. 6. Herritarren eta gizartearen mugimenduek ez dute abiapuntu gisa onartu behar ezkerraren, eskuinaren edo zentroaren arteko zatiketa. Aitzitik, gehiengo zabalak bildu edo dinamizatzeko helburutik abiatu behar dute, azken batean, egungo homogeneotasun gorenari erantzuten diotenak, enplegatu, langile edo soldatapeko langileen segmentu sozialean herritarren 90% baino gehiago kokatzearen inguruan egituratuta. Edo, gutxienez, beren buruari ezkerreko, eskuineko edo zentroko mugimendu gisa eskatzen dioten mugimendu guztiek jakin beharko lukete nola eta noiz erabili behar diren termino horiek gizarte kolektibo desberdinen arteko desberdintasun objektiboak bideratzeko tresna gisa, eta noiz saihestu behar diren, herritarren eta langileen interes orokorraren defentsan zatiketa artifizialak edo beharrezkoak ez direnak sortzen dituzten heinean. Bueno, eta orain oso gai ezberdina, estatu batutako hauteskundeekin lotuta, eta gai horren inguruko hainbat aipamen egingo ditugu jarraian. 1.
Joe Bidenen aldeko hauteskunde iruzur masiboaren ebidentziak aski argiak baziren hauteskundeak egin eta 2 egunetara, egunez egun metatzen dira zinpeko lekukotza berriak, peritu frogak, baita audio eta bideoko grabazioak ere. Horiek guztiek, behar bada, ez dute zertan Estatu Batuetako historiako eskandalurik handiena izan behar, baina bai lotsagabeena. Hori guztia argi eta garbi geratzen ari da euro adibidez. Pensilvanian, Arizonan eta Wisconsinen egindako agerraldi parlamentarioetan. 2. Gogora dezagun horrek ez duela esan nahi Trumpek bigarren agintaldia lortuko duenik. Hala eta guztiz ere, apustu egiten jarraitzen dugu, hau ez baita gertatuko. Azken erabakia estatuetako legebiltzar eta gorte gorenaren esku egongo da. Biak parlamentari edo epaile errepublikanoek kontrolatzen dituzte. Baina denok dakigu alderdi errepublikanoaren zati batek bakarrik egiten duela Trumpen alde. Gehienak demokratak bezain lerrokatuta daude oligarkia korporatiboarekin eta, beraz, inork ez daki zein jarrera hartuko duten une erabakigarrian. 3. Edonola ere, kontua ez da hauteskunde iruzurrik egon den ala ez. Hori argi dago. Kontua da demokratek zergatik jarri duten martxan eskandalu hori hain modu nabarmenean. Eta erantzun bakarra eman daiteke. Trumpen bigarren agintaldia baino lehen, nahiago dute gerra zibila. 4. Oligarkia korporatiboaren, CIA-ren eta FBI-ren konplizitatearekin demokratek eman duten bezalako estatu kolpea emateak hain frustrazio handia eragingo du alderdi galtzailean, ezen liskar zibila saiestezina izango baita. Bai azkenean Biden aldarrikatuz gero, bai Trump aldarrikatuz gero. Alderdi galtzaileak hauteskundeak lapurtu zaizkiola interpretatuko du. Eta eztanda sozial eta politikoa saiestezina izango da. 5. Zeren beldur da oligarkia korporatiboa? Trumpek, bigarren agintaldian, bera babesten duen sektore antioligarkikoan oinarrituz, 2 norabidetan eman dezala aurrera pausoa. Aintziraren garbiketan bere lehen hautagaitzatik iragarri zuen ustelkeriaren aurkako estrategia, orain arte gauzatu ez duena. Errusia eta Txinarekiko aliantza estrategiko batean, Amerika behin betiko sendotuko duen mundu multipolar bat finkatzeko eta Europa zein Estatu Batuak kontrolatzen dituen oligarkia korporatiboa ondoratzeko. 6. Egia esan, Wall Streeten Trumpen aurkako izu eta obsesio horrek batez ere ematen dio sinesgarritasuna itxuraz hain kontraesankorra den euro eta horren laguntza ezberdinak dituen pertsonari. 7. Hurrengo egunak erabakigarriak izango dira. Hala ere, emaitza batekin edo bestearekin, demokratek eta estrategia hori babesten dituzten errepublikanoek. Wall Street. Bigarren helburua lortu dute dagoeneko. Naiz eta hauteskundeak ez irabazi, gerra zibilerako edo kolpe militarrerako testuingurua sortuta dago. Bueno, benetan kezkagarria Estatu Batuetan gertatzen ari dana. Ikusiko dugu, hemendik aurrerako mugimenduak zeintzuk dire, baina argi dago lehendakaria bata zein bestea izan ezkero, gatazka zibila ia ziurtatuta dagola herrialde horretan. Bueno, eta horrekin amaituko dugu, eskerrik asko danori, saio honetan parte hartzeagatik, badakizue, Kai Grupek lantzen duela ekimen hau Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin eta baita ere Arrosa Irretizariaren elkarlana eta ahaztu gabe Alabedi irratiaren laguntzarekin ere. Bueno, ondo ibili datorren astera arte.